sokak ezkerreko eskuan euki, banan erakutsi, ezberdinak direla, eta orduan hasiko zara magia egiten. Vale. Epa! Hortze zaudete da. Bueno, harrapatu nauzu hemen ere gaurko magia birpasatzen, baina uste dut badaukala, bai? 3 soka behar ditugu, kasu honetan bat txikitsua, beste bat ertaina, eta beste bat luzea, bai? Eta hauekin magia egin alot. Nik esaten badizuet 3 sokak berdinak direla, ez duzu sinistuko, ezta? Ointxe bat erakutsi dut ezberdinak direla, baina gauza bat egin dezakegu, Hau horrela jarri, goraka, hauze, goraka, eta hauze, goraka. Eta bain zer? Ez dakizu, ez duzu ikusten, baina gauza bat egin dezakegu. Horrela putz egin, eta batean, tak! 3 berdinak, ez da? Mentxe daukagu bat ertaina, hemen beste bat ertaina, eta beste bat ertaina, ez da? Zeran, posible hau? Ba, kasua da guzti hau, ilusio optikoa besterik ez dela izan. Eta berriro goraka egiten baditugu horrela sokak, pase magikoa berriro emon, eta batean, hementxe daukagu bat txikitsua, beste bat ertaina, eta beste bat luzea. Ikusten duzu, ezta? Zenbat gauza ikasi aldiren liburutatik, ba, hurrengo batean liburu zahar bat aurkitzen baduzue, bertan magia daukala, ikasi, eta neri egin. Hurrengo arte!